esperientziak egin. Geroako asko balio dut. Gero, hiri aprobetxatu hori pixko bat Ego Amerikat ezagutzen, eta Argentina, Atzo esan ditzen gana bat, ama, utziuzunak bukainen moztarrak ikusiko dut. Cambiato, quasi non vicino alla scuola. Questa che questa las cosas. En fin, hanno bene. Hanno lei mai non ti hanno che viene stato dato. Aritzuna da Chile. Una Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, eta zure espirituarekin. Jesukristo gure jaunaren grazia, eta jainko aitaren maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan berizuekin. Aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Jesus jauna bihotzurratuak salbatzera bidalia,
bera etorria, Kristo erruki. Jesus jauna gure alde otoitz egiteko, aitaren eskuin aldean zaituguna, erruki jauna. Erruki dakigula Jainko guztiz ahaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Aintza zeruetan jangoikoari eta pakea lurrean haren gogoko gizakiei. Hain handi eta eder zaitugulako, gorazu, bedeinkatuazu, gorespen zuri, auspez agur eskerrak zuri. Jainko jauna, zeruko errege, jangoiko baita guztialduna. Jauna seme bakar Jesu Kristo. Jainko jauna, jainkoaren bitots, aitaren seme. Zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk kentzen dezu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu, erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goi-goikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, Jainko aitaren argitan. Amen. Egin dezagun otoitz, Jainkoa guztidun beti erekoa, Espiritu Santuak irakatsirik, zuri aita esateko eskubide eman diguzu. Sendotu gure bihotzetan zure seme alabatzako espiritua. Agindu diguzu bizi betean sar gaitezen. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, Jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Erregeen liburutik. Egun haietan, Elias, Oreba, jangoikoaren mendira etorri, eta hango arzulo batean sartu zen. Jaunak honela esan zion. Atera eta zaude mendian, jaunaren aurrean, jauna igaroko baita. Hara, haren aurretik haize zakar handi bat igaro zen. Mendiak urratzen eta arkaitzak borrokatzen zituela. Baina jauna ez zegoen haizean. Haizearen ondoren lurrikara, baina jauna ez zegoen lurrikaran. Lurrikararen ondoren sua, baina jauna ez zegoen suan. Suaren ondoren haize goxoaren zuzmurra. Ura entzun orduko, aurpegia soinenekoz estali zuen Eliasek. Atera eta zutik deditu zen arzuloaren aurrean. Jaunak esana, zoazteko zikaren gana, gora eta gora ari kanta. San Pablo apostoluak erromatarrei, senideok, kristau naizenez egia esan behar dut. Nire barruak, Espiritu Santuak argituta, esaten dit ez diodala gezurrik. Haundia da nire atsekabea, etengabea nire bilotzaren mina. Anatema Kristorengandik aldendua, izan nahi dutenik, haraki aldetik nire senide eta senitarteko direnen alde. Israelarrak dira hauek, eta beroiek dituzte
aintza, elkargoa, legea, gurtza eta agintzariak. Haienak dira aita lehenak, haiengandik dator haragi aldetik Kristo, gauza guztie gainetik dagoena, jainkoiko bereinkatuak izaldietan amen. Jaunak esana. Jesusek bere ikasleak ontzian sarrerazi zituen, itsasoaz beste aldera joan zitezen bere aurretik. Berak, jendea biali bitartean, jendea biali zuenean, mendira igozen bera bakarrik, otoitz egitera, eta ilundu zuenean, han zegoen bakarrik. Ordurako, ontzian lehorretik oso burutik zijoan, olatuek astinduta, haizea aurretik zuten eta. Goizaldera Jesus urgainean oinez hurbildu zitzaien. Ikasleak urgainean zebilela ikusi zutenean, ikaratu ziren eta honela ziotsaten, mamuren bat da, eta beldurraren beldurrez behadarka hasi ziren. Jesus berehala mintzatu zitzaien, izan bihotz, ni naiz, ez izan beldurrik. Orduan Pedrok erantzun, jauna, zu baldin bazera, agindu ezaidazu, zu gana joateko urgainean. Jesusek esan zion, zatoz. Pedro ontzitik atera eta urgainean zebilen, eta Jesusen gana zijoan. Baina haize zakarra zela ikusirik, beldurtu egin zen. Urberatzen hasi zen eta deadar egin zuen. Jauna, salba nazazu. Berehala Jesusek eskua luzaturik hartu zuen eta esan zion, sinismen gutxiko gizona. Zergatik hasi zera zalantzan. Ontzira igo zirenean, haizea gelditu zen, eta ontzian zeudenak auspez jarri ziren Jesusen aurrean esanez, egiaz jainkoaren semea zerazu. Jaunak esana. Evangeliotan, edo evangelioak irakurtzen ditugularik, evangelioak entzuten ditugularik, esan genezake, alde batetik beti egoten da halako mezu zuzen bat, mezu argi bat, agerian dagoena. Jesusek nolabait ere helagazten diguna. Baino, baita ere, irakurtzen dugularik, lerro tarte bezala gauza gehiago ikasteko aukera izaten dugu. Esate baterako, Jesusengandik ez baitugu bakarra ikasten berak esaten zuenetik. Baita ere berak egiten zuenetik ikas dezakegu asko. Horregatik oso politia da, nahiz eta evangeliotan ez da agertzen Jesusek egindako guztia, evangelioak ez dira nolabaiteko kronika batzuk bezala. Ez digute esaten bai Jesus abuztuaren behatzean, goizeko 6etan jaiki zen eta eta gero beste bizimora joan modu hortan evangelioak izango bailirateke liburutegi handi baten kabitzen zienak. Evangelistek bakar-bakarra bilatu zituzten momenturik bikainenak, importanteenak, haien ustez esanguratsuenak. Baina horietan ere, nolabait ere, uler dezakegu nolakoa zen Jesusen bizitza. Eta askotan, nahiz eta oso gauza gutxi agertu evangeliotan, askotan agertzen da evangeliotan, Jesus otoitz egitera joaten zela. Otoitz egiteko ohitura zuela. Eta gehienetan agertzen da, egun sentian edo ilunabarrean Jesus otoitz egitera joaten zela. Gaurkoan ilunabarrean joan zen. Eta
denbora luzea eman zuen. Ilundu arte eta ilunduta ere otoitzean segitzen zuen. Horregatik, ikusten dugu Jesusek zer nolako garrantzia ematen dion otoitzari. Eta guk hortik ikasi beharra daukagu ere. Gure bizitzan halako tarteak, isiguneak, jainkoa gogoan hartzea, bereari laguntza eskatzea, ze beharrezkoa dugun. Jesusek ez zuen otoitz egiteko premiari bere jainko semea izen. Baina horrekin guri halako ejemplu ederra ematen dugu, guk bai daukagu premia. Eta ikusten dugu, gaurkoan azaldu zaigu nola mendira joan zen, askotan ere mendira joaten zen otoitz egitera Jesus. Tenpluan ere ikusten dugu, baina askotan joera handia zuen mendira joatekoa. Ikusten dugu Jesusek mendia estimatzen zuela eta mendia egoten zela gustora. Gaurko evangelio hontan ageriago agertzen zaigun beste errealitate bat, eta hori ere aipatu nahi nuke, bukatu horretik, da Jesusek eta San Pedro izandako momentu berezi hau. Esan genezake, politera ikustea nola evangeliotan ez dizkigute apostoluak nola batxe eroiak bezala azaltzen, dena ongi egingo balute bezala. Baizik eta agertzen dira, haien bildurrak, haien buru gogorkeriak, haien kotarkeria, baina gehiagotan agertzen zaigu evangeliotan apostoluak gu bezala, esan genezake, pertsona ahulak eta normalak zirela. Eta ikusi dugu nola Pedro abitu zen, Jesus ikusita, urgainean zetorrela, bera abitu zen, eta ikusten, Pedro alakoa zen, animatu eta baina gero sekiun ikaratu egin zen Pedro, eta ondoratzen hasi. Piskoat guri ere gertatzen zaigu, ez urgainen ibilita, baina gure bizitzako beste egoeretan gertatzen zen, ikaratzea, bildurtzea, ekaitza dagoelako, haize zakarra dagoelako, modu, metaforikoan gure bizitzako momentutan, edo gure gizarteari erreparatzen badiogu, gure garaietan, ze aldaketak, fede bizitza oso ezberdina dago, ematen du halako ekaitz baten sartuta dengo bagina bezala, eta Jesusek erakutsi nahi dugu beti berarengan konfidantza eduki behar dugula. Edozein egoeratan gaudela ere, bai gure bizi pertsonalean, baita gure gizarteko bizitzan, bizi sozialean ere. Gure esperantza, gure konfidantza nahi du Jesusek beti berarengan jar dezagula. Eta ez dezagula bestelako edo beste inongo ikararik, beste inongo beldurrik izan, bera gurekin dagoela jakin da. Normala da, munduntako gauzen horrean, beldurra ikara sentitzea, baino barrenean kristauak beti konfidantza handi hori eduki behar du Jesusen da. Berak esan bai dugu gurekin dagoela, eta gurekin egongo dela munduaren azken egunen arte. Horregatik, eta honekin bukatuko dut, Pedro egin zuen otoitz edalura guk ere askotan egin behar dugu, edo egin beharko genuke. Jesusi eskatuz, salba nazazu. Itotzen ari naiz, edo ikaratuta nago, edo halako arrazoen salba nazazu. Konfiantza handi horrekin eskatzen dugu, Jesusi erakus dezaigula berari beti konfiantzaz eta halako maitasunez beti otoitz egiten. Espiritu Santuaren egitez sortu eta Maria Birjinagandik jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean ekaldua gurutzean gintzatua, hila eta obiratua izan zena.
infernuetara jaitsi eta 3. egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta jangoiko aita guztionaren eskuinaldean jarririk dagoena, handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Santu katolikoa, santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizia. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu, sinisteko zailtasunak dituzten guztien alde. Jesusekin pertsonalki topo egiteko aukera izan dezaten. Eska dezaiogun jaunari eta bakearen alde ere eskatuko dugu, denok izan dezagun bakea gure bihotzetan, gure etxeetan, gure herrian eta mundu zabalean. Eska dezaiogun jaunari entzuna eta ona bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen, amen. Bihotzonez jauna zure elizaren doai hauek, guk eskaintzeko zuk maitasunez emanak. Egin itzazu zure indarrez, gure salbamenaren sakramentu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Egokira bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoiko ahal guztidun beti ereko horri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Galdua zebilen gizakira zerrukiturik, Virginiagatik jaio zen, gurutzean hilik betiko eriotzatik atera gaitu, eta hilen artetik pizturik betiko biziaren jabe egin. Horregatik, aingeru eta goingeruekin eta ahalmen nagusitza eta zeruko talde guztiekin zure aintzari goratzarri hau beti eta beti abestu diogu.
Santu zerabai jauna eta santutasun guztiaren iturri, egitzazua da santu hori erdo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok kontatik, hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliza harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok kontatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola antzertugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Leon, gure ita santuarekin, Fernando gure gozaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joatiran gure segideak eta hildako guztiak ere. Harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren guk guztiok betiko bizia iritsi dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin eta gizati guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zeitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita, zeuetan zeraka, santu izan zure izena, etorri zure reinua. Garbi bizi daitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pikatuei.
Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi bezera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Hangoiko bezindotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erdi. Hangoiko bezindotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erdi. Hangoiko bezindotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erdi. Ona hemen jangoikoaren bidotxa honan munduko pekatua kentzen duena. Zoriontsuak jaunaren baira deltuak. Jauna, zego, baino santzen bat eta otoitz, hartu dugu sakramentu honek salba gehitzala jauna, eta sendotu zure egiaren argitan Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Datorren larun baten uste dela, ez da, ama Birjinan eune, ama bosta, eta meza egongo da. Zeko amaretan, beti bezala, okarrik ez badabitzat, parroko titularra etortzekoa da, esteba, eta gero, gaur 8 datorren iganden, okarrik ez bada ni etorriko naiz berriz, eta meza izango dugu baita ere amarretan, beraz, lan beten eta ianden mezak izango ditu. Zoazte jaunaren pakean. Eskerra jaunikoari.
Beste bat